eta ez ahaztu, Simpson familiari ere bai. Urki ezagun barik egiteari eta elkartzen jolasen. Pasa dugu. Bada. Arano beltza, teatro beltza. Zer uste dute kolore itxusi horiek? Zerbait egin behar dugu. Ideia badauka. Hori izara beltzarekin presa hartu dugu. Ideia presta ez dute? Bai, bieta egin gore! Lagundu! Zua horretzetako kolore horiek gabe. Nola politena? Nor bengatzena? Beltza! Kontuz, nor behar ez du da. Ikusi alduzu zein polita dagoen zerua? Bai, jakina, gugauza derazkorik honorean daten dioguela, zeruari, itxasoari, begi ederre, urtanta goxoi, eta ezaztu pituko matakari edo. Utze ezagun berriketak ekutari eta guazen zeru zinean negan eruko. Moi, tximista beltza! Zaldiaren guztan beltza! Zer uste dute kolore itxusi horiek? Preso hartuko ditu hauek ere? Pres? Bai, pieta ingore! Lagundu! Mundua horretako kolore urdinik gabe. Nor da politena? Nor bengatzena? Beltza! Kontuz, nor begato, ez du da betetzen. Hauek pentsatzen dozera txeminako zuarena. Noski, gugauza askorik kolore ematen diogu eta. Zuari, bihotzari, musematiko Espainiei. Barru zuari. Eta ez daztu, borratxen zutur bergagariari. Beno, utezagun mediketak eta pazen San Pazuaren gainean salto duzu. Sorrinaren hile beltza! Tximinoaren ipurri beltza! Zer uste dute kolore itxusi horiek? Preso hartuko ditu hauek ere? Pres? Bai, pieta ingore! Lagundu! Mundua horretako kolore horirik gabe. Nor da politena? Nor bengatzena? Beltza! Kontuz, nor begato ez du da. Naturaren usaina, jakina, gauza askorik kolore dioguta. Mendiek, txelagunik, landare, sagar, soe, eta ez daztu, fulkarrigarriari ere bai. Gutzulerik eta egitari da guazen zelaia korek egitea. Araño beltza! Ustendutako kaka beltza! Zer uste dute kolore itxusi horiek? Preso hartuko ditu hauek ere? Pres? Bai, pieta ingore! Lagundu! Zer gai gertatzen gabe? Ara, fantazitza egona, zuk ere egure jaso nahi duzu. Zergatik hartu duzu da koloreak preso? Mugarelako kolore politena, eta indartsena. Baina ez alun zurretzen kolore guztia bat lagarrezkoa? Gura kolore dotorena eta kito. Ea, ez duzu zurretu nahi dela una ikuko diez. Abeldurra! Guztia odeia etorri. Kaixo lagun, zuk esan eta guk bete. Daukazen indarrezterekin izpiak sortu, eta zu daukazen indarrezterekin euritan da jaiek isun itzazu. Hori eguna dago. Begira, guztiok elkartuz indar